Galderazian behaz musika egitea, ez musika egitea, astapenean horiekin musikaren, dantza ikusgarrien musika egitea, horren baten musika ezartzea bat bestearen ondotik, astapenean ideiazian itxistitzen ziren musika batzu hartzea, eta horrekin lotua historio bat, hari bat segitu behar, eta behaz proposamena izan dutalaik proposatu dut behar ba egokiagoa izaiten alzela sorkuntza egitea, eta horiek baiez, behaz hasi gira zinez musika sortzen, inala urbil senditzen ginen zeratik hari hortarik inala urbiltzea. Ulertzen dituen mezuak edo giroak edo gauza horiek entxeatu musikaren bidez ere sendiaraztea edo emozioneak edo bai giro bat eman ezagun espartina aipatzen da biskat maule industrializazio garaian espartinen inguruan behaz hortaik urbiltzeko aski egesa izan da, joaitia enpresa batean, grabatzia hango tresnak, eta horrekin hasi sortzen dantza horren ritmika. Hor eman zaun horrek lagundu nu piskat giro hortan txartzeko eta ulertarazteko piskat zertaz ari ginen. Usaian ikusten dituzten siberotak dantzari horiek, zugerten dituzunak hor, ez zauti duri hor gauza bera ikusten nuela. Justuki ikusten nuen piskat besoak eta gaineko partea ere mugitzen edo behaz musikan hor ere entxatu niz piskat segitzea, musika ez da tradizionala bate azkenean. Piskat astapenean iduri du, eta badira soinu batzu, behen gero joiten da beste nonbait. Horiekin duten bezala oinarria hartuz siberoko puntuak, joiten dira beste nonbait. Iduriko beti gelditzen da siberotak dantza, baina beste manera batez, eta musikan entxatu niz gauza bera egitea. Gauza bat hemengoa, oai egina, baina ez zain usaiakoa behar da.